herri iriki bat izateko baita ere behar ditugu gazte irikiak eta gazteak mundu mailan esperientzia bat dutena. Nazioartean ibili direnak, eskarmentua dutenak, eta hori izango zerate zuek, hemendikan gutxira. Etorkizunean zuen parte hartze hori nahi dugulako hemen Euskadin. Zuen esperientzia hori honea ekartzea nahi dugulako. Aprovechar esta experiencia porque va a ser, sin duda, el inicio de una carrera profesional que os hará crecer. Beraz, ánimo, ondo pasa, aprobetxatu eta beti gogoratu nungoa zeaten eta nundikan zoazten. Esperientzia honetatik asko ikasiko duzue eta bizitatuko dituzuen herrialdeek gure lan egiteko modua ezagutuko dute zuei esker. Baina guretzako hori baino askoz ere gehiago zarete. Argi dugu, programa honek aukera emango digula gure herria hazten ikusten jarraitzeko. Eskerrik asko gure izaera eta izen ona lau haizeetara zabaltzen laguntziagatik.